Energia berriztagarriei buruz hitz egiten dugunean, baieztapen ugari egon ohi dira elkarrizketetan. Batzuk egia izaten dira, baina beste asko gezurrak izaten dira. Gaurko saioan, Stop Fosilakeko Gorka Laurnagarekin energia berriztagarriei buruzko 10 mitoz hitz egingo dugu. Ongi etorri, Gorka, zer moduz? Metxen, ongi, konten, gai unta solostera. Badakit gogoa dituzela mitoei buruz hitz egiteko. Batzuk mitoak dire, bertze batzuk, hola, bizket. Behitzat buelte bat merezi duten gaiak, bai. Bane, baldin badezu, jungo nez ni mitoak botatzen, eta zuk, esango duzu, ze puntutaraino diren gezurra edo ez, edo... Edo ze pasten den, bai. Edo ze... Politikoki zuzenago izateko 10 korapilo, errango. Bale, ongi da. Lehenengoa, energia berriztagarriek ez dutela funtzionatzen, ez dutela balio. Bale, hori bai da mito bat, hori bai. Energia berriztagarriek funtzionatzen dute, eta gainera ez nik diodalako, baizik eta hainbat ikerketa zientifikok eta konsensu zientifikoak ala testatzen duelako. IPCC-ek berak, bai? IPCC da aldaketa klimatikoaren nazioarteko panela, munduko ekintza klimatiko handiena dena, bai? Ekintza klimatiko barkatu, konsensu zientifiko handiena dena, eta haiek erraten dute energia berriztagarriak, eoliko eta fotovoltaikoa direla, deskarbonizaziorako neurri kosto efizienteenak. Hau da, sartzen den euro bakoitzerako karbono gehien jaisten dutenak. Beraz, sute batean baldin bagaude eta baditu gor erramienta batzuk eta aukeratu behar baldin badugu bat, horiek izango ziren, erramezala, kosto efizienteenak. Hoi erraten du IPCC-ek. Eta gero gaina dago frogatu empirikoki jaisten dituztela, bai? Hor normalki erraten dena da, haizu, baino isuriek goiti segitzen dute munduan, beraz, energia berriztagarriek ez dute deustako balio. Eta hoi da, txoin. Karo, sute handi bat baldin badago, eta suteak segitzen du handitzen, zuk iskin batean botatzeagatik ura, ez duzu sute guztia galditzen, baina hortik ezin duzu erran, haizu urak ez du sua itzaltzen. Kontua da, sutea hain handia dela ez dela sumatzen ere. Orduan, hoi da gertatzen dena berriztagarriekin. Orduan, berriztagarrietaz ateratzen den ondorioa, ez dutela funtzionatzen, baizik eta behar direla aize lasterrago patu. Orduan, munduko konsensua da behar direla hirukoiztu, beren implantazio abiadura hirukoiztu behar dela, eta gainera bere efizientzia bikoiztu behar dela. Eta horren frogak baditugu toki handitzetan, isuriek goiti segitzen dute batez ere herrialde emergenteek dutelako beren energia eskaria etengabe handitzen, Indiak eta bar, bai, hortik igotzen dire emisioak batez ere, baina energia berriztagarriek jarri diren tokian jaitsi dire. Horregatik Europan itxi dire ikatz meategiak. Espainiar estatuan edo Erresuma Batuan. Erresuma Batuan 2024an etxi zen azken ikatz meategia. Eta Erresuma Batua da iraultza industrial sortu zen tokia. Europan, gaur egun energia berriztagarriek sortzen dute elektrizitatearen 46% inguru, bai? Eta aldi berean, ikusten baituzu grafikoak, energia berriztagarriek egin dute goiti eta fosilek behiti. Eta orduen jendeak erratzen dizu, ez, baino izan da externalizatu dituztelako emisioak. Hau da, gure industria kutsatzaileak bota ditugulako bertze tokietara. Hoi da erdizka egia, bada parte bat, baino ez guztiz. Zuk kalkulatzen badituzu isuriak kontsumoaren arabera, ez ekoizpenaren arabera, beraz tokian kontsumitzen denaren arabera, kontsumoak segitzen dute berdin edo goiti, azken urteetan, eta isuriak horren araberekoak jaitsi diren, bai? Hoi da modua frogatzeko, ez dela izan kanpora externalizatu ditugulako isuriak, baiz eta hori gertatu den zati batean, baizik eta hein handi batean energia berriztagarriak sartu direlako. Ados. Bigarrena, energia eolikoak soinu gehiagi askatzen du. Hoi da, hoi bai da nik uste dut mitoa, ez? Hor bai ikerketa desberdinak erten dutela energia eolikoak efektibamente sortzen du soinua, baina sortzen duen soinua ez dakit izalden 20 dezibeliokoa edo golako zerbait ere. Hau da, 800 metro urruntzen bazara egiten duen soinua da frigorifiko baten antzekoa. Hitz gutxitan. Eta normalki Espainiar estatuan eta Nafarroan ez direpatzen 800 metro baino hurbilago. Uste dut, izatez Nafarroan normalki 1000 metro baino urrunago, giza popular edo zentro urbano batetik 1000 metro baino haratago sortzen dire. Horren bertze aldagai bat, beraz, egiten duten soinua aski txikia da. Eoliko ondoan batzen bazara handiagoa, baina urruntzen bazara pixkat, esponentzialki gaten da jaisten. Mito horren bertze aldagai bat da infrasoinuak sortzen dituztela, bai?
hoi ere bai, badu mitotik, zeren infrasoinuak derak sortzen ditu. Infrasoinuak da, ez, guk haitzen ez ditugunak. Zein kasutan ez dire arazo bat, precisamente ez ditugulako haitzen, hortaz dira infrasoinuak. Zein kasutan infrasoinuak sortzen ditu ere haizeak, eta errekak, eta ez, elementu handitzek sortzen dituzte infrasoinuak, bai. Eta energia eolikoek ez dute, zera frogatua dago, eta badira ikerketak ez dituzte sortzun infrasoinu problematikoak. Zein kasutan nik argudio honi emango nion buelta, zeren karo, hemen gauza kuriosoa da, baten gaude kezkatua eolikoek sortzen alduten asotxarekin, eta guk baduguna gizartean, kristoin soinu kutsadura akustikoa, bai? Eta hori da, erregai fosilengatik. Europan kalkulatzen da, 5 pertsonatik batek nozitzen dituela dezibelioak edo soinu kutsadura ez onargarria, bai? Eta horrek sortzen ditu arazoak, osasun mental arazoak, loan arazoak, sortzen ditu arazo kardiobaskularrak, zaudelako estresatuago eta bar, ez da? Horrek, karo, nik ikusi dut herrietan, tokatu zaidalako hitzaldietan ematea, gan eta errateizute eolikoak egiten duela soinua, ateratzen zara kalera, eta ikusten duzu moto bat, sartzen zarata bat, iritzartzen dituela ondoko lotan dauden aur guziak, hausten ditu lau kristal, eta hori bai da soinu bat insoportablea, 100 dezibelioraino ailegatzen aldirenak, haunditz ilegalak izaten direnak, bai? Orduen, zertan jartzen dugun arreta, ezta? Hirugarrena, energia berriztagarriek asko kutsatzen dute. Hoi ere ez da egia. Hor badire bi ikuspuntutatik, ez? Bat, erraten da energia berriztagarriek badituzela isuriak ere bai. Karo, horiek ekoizteko eragiltzen direlako erregai fosilak, eta beraz, errate dute bai, baina energia berriztagarriak ez dire garbiak, bai? Tartzen duzu, baina hori da konparatzea urbaso bat ozeanoarekin. Kalkulatua dago, bizi ziklo osoan zenbat emisio dituzten, ez? Eta buruzain naiz, baina uste dute eolikoak dituela kilobatioko 1000 gramo, edolako zerbait, eta ikatzak baditu kilobatioko 1000. Eta gasak baditu, petroleoak baditu 800 eta piko, eta gasak 600-700 eta piko. Hortik jaisten zenean, 10 edo 10-ara, jaitxera da, 89koa, bai? Ikuspegi horretatik ez da egia. Eta gainera, badute ekoizpen fasean erabiltzen direlako fosilak, baina zuk elektrifikatzen baduzu sistema, inkluso horiek ere desagertzen alko ziren, edo jaitsi, bai? Fosilekin hori ez da posible, zeren fosilak funtzionatzen dute erretzen, bai? Eta gero bertze kutsadura nagusia aipatzen da baituzten komponenteengatik, ez? Bueno, erran barra da, erregai fosiletan birziklapen tasa dela 0, energia berriztagarrietan izaten alda 180 edo gehiagokoa. Eta Nafarroan gainera baitugu palak birziklatzeko tokiak, bai? Akzionak badu adibidez, enpresa bat, bai? Naiz ari solasean zientzia fikzioaz. Hemen eta orain birziklatzen aldire. Eta gero batzuk erraten dute, plakak hausten badire edo sortzen aldituztela kutsadurak, bai? Baina plakek baituzten bi elementu bakarrik izaten aldirenak toksikoak, beruna uste dut dela horietako bat, eta gainera, horiek dire bakarrik beren pisuaren 0,5 edo olako zerbait, eta gainera daude hainbertze kapen azpian, beraz, hautsita ere bai, arrontzaia da isuriak nolabait ere sortzea, ezta? Eta berriro diot, eman dizaigun buelta argudioari, ez da posible horri pasatzea kotoia, eta aldi berean baditugu ondoan 1.700.000 kotxe Euskal Herrian. Botatzen dutenak literalki toksikoak beren iesoditik, eta denek arnasten dituguna. Eta aire kutsadura, nahin zuzen ere, heriotza kausa nagusietako bat. Euskal Herrian 1.200 pertsona hiltzen dire urtero kausa horrengatik. Horren, klaro, hemen jarri bardaz balantzan batez ere, ezta? Laugarrena, energia berriztagarriek material asko behar dutela edo ez dagoela nahikorik. Aipatu duzu zertxo bait? Aipatu dut zertxo bait, nik uste duda razonablea dela, ezta? Egia da, energia berriztagarriek erabiltzen dituztela material handitz, bai? Eta materialki intentsiboak direla. Egia da ere bai, minerala arraroen kantitatea arrointxipia dela, bai? Adibidez, eoliko batean pisuaren, segura eskere,
ezakit, 80 inguru edo izango dire batez ere altzairua eta zementua bezalako, bai, materialak, ez direnak eskaxak, eta gero mineral arraroak, neodimioa eta halako mineralak, horiek arron kantitate txikietan erabiltzen dira, bai. Gaur egun dakigunarengatik, edo guk badakigunarengatik behintzat, eskaxiaren ikuspegitik. Ez da egongo eskaxia arazorik, bai. Badago nahikoa mineral, transizio energetiko guzia egin ahal izateko. Baita autoelektrikoak autoelektrikoekin ordezkatu ahal izateko gure parke automobil guzia. Guk ez dugu horren alde egiten. Guk uste dugu kotxe gutiago erabili behar direla, eta autobus eta bizikleta gehiago. Baina, materialen ikuspegitik, baita litioaren ikuspegitik bada nahikoa material, adibidez, ordezkapen guzioi egiteko, bai? Eta gainera orain nahi dire garatzen bateriak litioa ez den bertze materialak erabiltzen dituztenak, bai? Erratera baterako sodioa. Hau da, bateriak posible dira egin beste material batzuekin? Bai, hoixen da, eta justo orai da garatzen gainera arlo guzioi, pentsatu behar dugu iraultza elektrotekniko guzia orai hasi dela praktikoki, ez? Orden orai ikusiko ditugu hor garapen guziak, EHUk ere bai atera zuen ikerketa bat erranez pipa azalekin nahi zirela egiten bateriak, ez da? Ikusi beharko da gero zaira gainkortasun eta, baina horren nahi dudana da, hor badela arlo oso bat orain garatzen nahi dena, eta zu behiratzen moduzu bai ikerketetan badire modelo pile bat eta bateria mota pile bat, bai? Gero gauza da, zein den komertzialki hoberena, eta gaur egun segurazki litiozkoak dira hoberenak, baina ez dago hor segurazki material eskaxia arazo bat. Eskaxia gotekotan, errate dute dozein kasutan, garraio pribatu guzia ordezkatu nahi badugu, baina horre erran bezala ez dire gaur egun ikusten hainbertze. Eta gero, hoizen eskaxiaren ikuspegitik eta bertzetik da, dituzten, mineralak behar dituzten, ez arrobi gehiago eta sortzen dituztela. Egia da, behar direla arrobiek ere bai mineralen dako, eta ikusiko ditugu baitere horren eskakizunak gure inguruan, akaso Nafarroan eta EAN ere bai, hasiko dire mineral batzuen bile, Europak indolako horren aldeko apostu estrategikoa, baina dozein kasutan, konputo globala hartzen dugunean, erregai fosilekin konparatuta, zen hori da beti gakoa, behar dute gutiago. Informe batzuek kalkulatzen dute munduko arrobien edaduraren 30% etxiko zela, edo jeitsiko zela, transizio eszenatoki batean. Uste dut, buruzari naiz, 1200 meategi estenalko ziren erregai fosiletatik pasatzen garenean materialetara. Zenen ez zugatzen du behar, erregai fosilak erauzteko behar direla arrobiak egin, eta ez dago bertzen modurik. Zen horiek bai ezin direla birziklatu bai, batxen eta bar, behar dituzu egin bat zerikatzen dako arrobiak eta bar, ezta. Mineralekin aldiz, behin erauzten dituzu, 30 urtez erabiltzen dituzu, eta gero birziklatzen aldituzu. 100% ez, 100% ez. Baina, portzentai bat, eta gero segitzen alko duzu, segurazki ere, teknologia hobetzen. Beraz, guk uste dugu mineralen aldetik ere bai, aldrebes, erregai fosilekin konparatuta, hobekuntza bat direla. Beti da gakoa konparatzea erregai fosilekin, ezta? Beti da gakoa konparatzea erregai fosilekin. Konparatzen baituzu energia berriztagarriek idealarekin edo deusekin, orduan efektibamente, ez? Baina, karo, gu ez gara 16. mendeko herrialde bat galdetzen diguten aizu, zuek bizi zarete hola, bakarrik behiekin, nahi duzu horre eolikoak. Horre egoteran zen ez da bai da. Guarena da, herri industrial bat, konsumitzen dituena egunero fosilak, orden, konparaketa hori egitea da importantea, zeren zuk egoera horretan erraten diezunean ez zetz energia berriztagarriei, bihar denek konsumitzen dugu erregai fosilak. Hori da arazoa, bihar denak gasolina hartzen. Bosgarren mitoa. Peak oil izenez ezaguna dena. Erregai fosilik gabe geldituko gerala. Hau mitoa baino, segurazki da eztabaida bat, ez? Eztabaida bat. Guk uste dugu ez dela epe motzertainera dugun arazoa. Peak oilarena, jendeak ez dakizen bateraino badakien, horrek zukerran duzun bezala, izan zen teoria bat indarra honditz izan zuena 20. mendeko 2. erdian, eta 21. mendeko lehendabiziko hamarkadan batez ere, eta adibidez ekologismoan eragin handia izan duena, ez? Eta orduan erraten da, eta razonablea zen, petrolio putzuak eta hidrokarburoen putzuak agortzen joaten diren heinean, ganen garela, energiarik gabe gelditzen, ez? Gero eta energia gutxiagorekin, ez? Egun batetik bertzera geldituko garela energia gabe, bai? Baina energia hori ateratzen duguna gero eta garestiago izango dela, gero eta zailago erauzteko, eta beraz, izango ditugula energia hornidura arazoak. Hoi guztiz razonablea da, eta gainera pentsatzekoa da, ez direla infinituak, hoi bistakoa da. Guk zer da dioguna?
Bueno, guk dioguna da, paradigma hori ez dela bete, paradigma horren bultzatzaileetako batzuk erraten zuten 2020an biziko ginela, energiaren 30% batekin edo, hau da, jaitsiera izugarri bat gertatuko zela, hori erraten zen 2000 hamarkada hasieran, ez da gertatu. Eta ez da bakarrik ez dela gertatu, gero eta petroleo gehiago konsumitzen segitu dugula, ez? Eta adibidez, nazioarteko energia agentziak aurre ikusten duena da, 2030erako eta hortik haratago ere bai, deskarbonizazio handirik ezean, segituko genuela, gero eta petroleo gehiago konsumitzen, ez? Ehuntik ezagizen baden, 114 milioi upel egunean edo lako zerbait igoko ginela, ezta? Hori da IEaren aurre ikuspena. Edo zein kasutan, guk erraten duguna da, gure arazoa ez dela gaur egun energia eskasia bat, fosilen eskasia bat da, fosilen gehiegizko kantitate bat dugula. Hau da, eta hau Nature aldizkarian agertua da, ezagutzen ditugun hidrokarburoen erreserben 60% eta 80% artean behar ditugu lurrazpian utzi. Guk ezagutzen ditugun teknikoki eta ekonomikoki bideragarriak diren erreserba guztien 60-80%. Horrek erran nahi du gure lehentasuna dela lurrazpian uztea. Hau da, segitu badugu gizarte batean, non gelditu garen petrolio gabe, erran nahi du kiskali dugula mundua guztiz, ezta? Orduen, gure ustez arazoa ez da inbertze eskaintza aldetik, oferta aldetik geldituko garela gabe, gure ustez fokua jarri behar da eskarian. Behar duguna da demanda jeitsi, eta demanda jeisteko behar duzu energia berriztagarria. 6. mitoa. Ez dago arazorik, beste energia batzuk sortuko ditugu, adibidez, fusio nuklearra. Bai, eta bakoitza gainera badu bere proposamena hemen, ez? Ze energiaren arloan, gainera urte handizkatzen dugu pentsatzen, badire energia haunditz, mota haunditz, eta orduan, hor sortzen da eztabaida, bai. Hor, badire energia batzuk garapenean, bai, ezagunena akaso da fusio nuklearrarena, bai, fusio nuklearra bakizue uranio atomoak bereizi beharrean, horiek fusionatzen dire eta horrek sortzen du kristoin energia kantitatea, bai. Eguzkian gertatzen den prozesu fisiko, kimikoak, baina hemen egitea, eta badire hori garatzen diren proiektuak Europan, bai, eta bertze toki batzuetan. Teknologia horrekin gertatzen dena da gaur-gaurkoz ez dela komertzialki bideragarria. Haidire daude esperimentazio fasean, bai? Eta hor pixket arloko mitoak erraten du beti falta direla 50 urte. Beti falta direla 50 urte, ez? Ikusiko da. Guk uste duguna da, behintzat dakigunarengatik orain epe motzertainera fusio nuklearra ez dela irten bide bat, bai? Eta gero, ezinezko da hemen planteatzen diren energia guztiak aipatzea, aipatuko dut bakarrik igual pixket Euskal Herriara etorrita, ez? Motz-motzean. Energia hidroelektrikoan, bai? Hau da, presek sortzen dutenean. Hor, ez dago hazkunde gaitasuna handirik Euskal Herrian, mini hidraulika, bai? Erreka txikietan jartzea, hor ere ez dago hazkunde gaitasuna handirik, zeren sortzen duten energia nahiko txikia da, eta gainera, sortzen duten energia unitateko baituzten ingurumen inpaktuak, horiek bai izaten aldirela handiagoak, bai? Orden, jartzeko 200 mini hidraulika, akaso beda patzea eoliko bat, ez? Oia modu batera erranta. Bertzea da biomasa, bai? Egurra erabiltzea eta bertze bioerregaiak eta bar, bai? Biomasa. Guk uste dugu biomasan ezin dela erauzi haize egur gehiago Euskal Herrian, modu jasangarri batean. Hasiko ginen ja sobre-eksplotatzen, gain-eksplotatzen gure basoak. Beraz, hor segitu beharko da mantentzen berdin, bai? Euskal Herrian ez dugu itsasoan oraingoz behintzat aukera hundirik, bai? Itsasoan badire teknologia desberdinak. Ezagunena da itsasoko teknologia eolikoa, eoliko offshore erraten diotena, bai? Teknologia horiek garatzen nahi dire toki batzutan, batez ere Europa iparraldeko itsasoan, bai? Ipar itsasoan. Baina badituztelako arras baldintza onak. Zer dire baldintza onak? Haize konstante eta indartsuak, eta gainera itsasoko plataforma kontinentala ez dela sobera sakona, bai? Orduan hanpatzen dituzte lurrera finkatuak. Zer gertatzen zaigu Euskal Herrian? Batetik, plataforma kontinentala haize sakonagoa dela, eta beraz segiduan hanpatzen gara
40-60 metrotik goitiagoko sakonunetan, eta orduen ezin dituzu itsasoko eolikoak finkatu lurrera, orduen behar dituzu bertze soluzio teknologikoak, deitzen direnak flotanteak, bai? Batzea itsasoko eolikoak, baina flotatzen. Zein da horien arazoa? Direla, haize garestiago. Atratzen bazaizu megabatioa 40 eurotan fotovoltaikoakin, flotantearekin gaur egun igual 200 edo 150 edo, beraz, dire haize garestiago. Eta gainera, Euskal Herrian, Mitekok egin zuen planifikazioan ez dugu, hau da, gaur egun ilegala izango zen Euskal Herriko kostan jartzea halako instalazioak, bai? Eraiek erraten dutelako, dela bioaniztasunera ikuspegitik toki bat arron babestua, eta gainera erran bezala ez dugu haize rekurtso honik eta plataforma handia, bai? Eta ezagit bertze baten batek elitzen den hola importantea. Gero batzuk erratu dute mareomotriza eta olatuekin sortzen den energia, hor gertatzen dena da berdin, bai? Bere potentziala, hazkunde potentziala arron txikia dela, eta gainera garesti. Batuko dut adibide bat. Badago, olako, gaina Europako lehendabizikoa, Mutrikun dago, olatuen bidez energia sortzen duen eredu bat, eta horrek sortzen ditu 300 megabatio ordu urtean. Zein da arazoa? Bueno, eoliko bakar batek, berrumetroko, sortzen ditu 10.000 megabatio ordu urtean, bai? Horrek zerra nahi du. Eoliko bakar bat ordezkatu ahal izateko mutrikokoa bezalako olatu energiarekin beharko genituzke 33 edo gehiago. Eoliko bakoitzerako ez da. Orden, bueno, pues, hoi da gero pixket gure realitatea, bai? Laburpenean, eta hau da nazioarteko konsenso bat, Euskal Herrian batez ere, garapen potentzial handiena dutenak, eta beraz gure apostu errealista, ez fikzioa, gure apostu errealista, dire lurreko fotovoltaikoa, teiatuetako fotovoltaikoa eta eolikoa, lurreko eolikoa. Zazpigarrena, energia berriztagarriek txikitzen dutela natura, eta animaliak hil. Hau ere du da arron razonable bat da, ez? Egia delakoen parte. Egia delakoen batean, ez da? Gu beti erraten duguna da, konparatu behar dela dugunarekin, eta duguna da gure realitate fosila, ez da? Lehenik eta behin, edozein kasutan guk uste dugu ez dela egia behiratzen duzunean panoramika osoa, bai? Baituzte inpakto lokal batzuk, eta onura global arrasa handiak baita naturaren dako, edo nahi baduzu, batez ere naturaren dako ere, bai? Badire ikerketa desberdinak, konparatzen dutela gure egoera, transizio baten egoerarekin. Pandaren ONG honek, WWF-ek, bai, egin zuen estudi bat, eta konparatzen zuen, bai? Eta WWF ez da Iberdrola, eta ONG konservazionista bat. Eta haiek kalkulatzen zuten, berriztagarrien eszenatoki batean, bioaniztasuneko inpaktua jaisten zirela 178. Zer da gertatzen dena? Hemen naturaren txikizioak baitu bertze mehatxu batzuk. Zein dire bi mehatxu nagusi horiek? Erregai fosilak, klima aldaketarengatik, eta nekazaritza eta basogintza industrialak. Horiek dire, bai testatuta eta zientziak ala diolako, naturaren eta bioaniztasunaren galeraren kausa nagusia. 60. hamarkadatik edo 60. hamarretik galdu da bioaniztasunaren 160. Gaude krisi, bioaniztasunen ikuspegitik krisi larri batean, ez dute 6. estintzio masiboan gaudela. Baina horiek dire, bi faktore nagusiak. Gaur-gaurkoz, erramezala nekazaritza eta batez ere abeltzaintza industrial, bai, eukaliptoak eta bar, eta gure lur guztia, guai gara elikagaiak sortzen lurra hilez, zuk hartzen baduzu, gure monokultibo zelaietakoa, hemen Nafarroko edo zein, eta hartzen duzu horko lurroi dago hila. Zuk hartzen baduzu nekazaritza ekologikoko lur bat, lurroi dago bizia. Baitu zizareak, baitu humus handia, baitu bakteriak, baitu bere erlazio ekosistemiko guziak. Bueno, guai gara sortzen elikagaiak natura hilez. Eta, hain zuzen ere, bioaniztasunan, badire, gaur egun, uste dut, 28.000 espezie detektatuak behintzat, estintzio egoeran, horietatik 24.000-aren estintzio kausa nagusia, edo arrisku faktore nagusia, da, erran bezala, bai, nekazaritzarena. Eta bertzea erregai fosilena. Gainditzen baitugu bat kakotx bortz graduak, kalkulatzen dela 3 urtetan gaindituko ditugula, orden klima aldaketa bihurtuko da naturaren galera kausa nagusia. Horren adibidek badire pile bat. Badire ja desagertu diren animali espezie pile bat, bai?
polinizatzailetan duen eragina. Erleak eta bar, beren ziklo ekosistemikoak desfasatzen dire loreekin, hiltzen dire, eta bar, ez? Edo Amazonian bertako hegazti populazioetako batzuk 30% edo 40% jaitsi dire hoiengatik, ez? Eta emango diot buelta gainera argudioari. Energia berriztagarriak izaten aldire aukera on bat biodivertsitasunarendako. Ez bakarrik aipatu dugun deskarbonizazio horrengatik, badire ikerketa handitz, gero eta gehiago, konparatzen dutenak landa eremu bat nekazaritza agroindustrialarekin erabilitakoa eta plakak dituena. Plakak dituen edo haizerrotak dauden toki horietan bioaniztasuna igotzen da. Baituzu intsektu gehiago, polinizatzaile gehiago eta hegazti gehiago. Kasu handitzetan, bai? Zertaz, errandugunarengatik, arazoa direlako kimikoak, direlako pestizidak, ez plakak. Gainera, energia berriztagarriek hartzen dute lurraldearen 1% edo 2%. Nekazaritzak Nafarroan hartzen du 30%. Eta errandugun bezala ari gara erabiltzen. Hor dugu biodibertsitasunaren arazoa, ez gaitezen hasi, ez? Bezala ditugu bertze aukera horiek. Eta, hala ere, bistan da, guk uste dugu batu behar direla sentsibilitate, ingurumen sentsibilitate gehi obereneko tokietan, ezta? Bertze saio batean aipatu nuen, badire horren estudioak, Nafarroan baditugu Euskal Herrian 17.000 megabatioren tokia ingurumen sentsibilitate oberenarekin, kontuan hartuta, inpaktu gutxienarekin, eta gu beharko genituzke 7 edo 12.000 megabatio instalatu burujabetza handi bat lortzeko, beraz hemen tokia badago, naiz eta selektopatu, eta, nolabait ere, tokia badugula, ezta? Eta edozein kasutan, saiatu behar da, aldiketa kudeaketa oberena egiten. Agrovoltaikaren eredua hor dago. Eta beraz, integratzen duzu nekazaritzaren erabilera bat, rate baterako, sorkuntza fotovoltaikoarekin, ezta? Edo nahi baduzu, nik uste dut, aukera bat izaten aldela, eta horiek exijitu hartzeek, galdegin behartzaile enpresei, bai, egitea ingurumen konpentsazio neurriak. Eukalipto landaketa bat dela monokultibo ekozida bat jartzen baituzu eoliko batzuk, eta gainera eremu horretan exijitu enpresari egitea bernaturalizazio programak, irabazi dugu bi zentzutan, ezta? Orden, Hiru galditzen zaizkigu. Beka. 8. Lur asko okupatzen dute eta lurretan nekazaritzari gabe geratuko garela. Aipatu dugu, orduan ez naiz luzatuko, ikerketa gehienek erraten dute, bai Katalunian ez Espainiar Estatuan ere, edo guk Euskal Herrian dako estimatzen genuena, burujabetza handi bat eginik ere, eta transizio 2050erako behar dugun transizio guzia kontuan hartuta, instalatu behar dugun berriztagarri guzia, normalki lurraren 1,2% okupatzen da, ezta? Hoi handiz da, bai? Gaur egun urbanizatua dagoen eremua, Nafarroan adibidez ere olatsu da, bai? Olatsu da. Adibidez, Nafarroan basoek hartzen dute lurraren 60%, eta nekazaritzak 30% bat, bai? Eta urbanizatua da bakarrik 1%, ezta? Orden, lur espazioa okupatzen dute, gure ustez erran bezala, ez da gainera eskluyentea, bai? Izaten aldelako bateragarria bertze teknikekin, eta hori ez da inondik ere zientzia fikzioa, hemen txaurin egin nahi dute olako proiektu bat, badire toki handizetan olako proiektuak, eta zuk batzen dituzu lasai ederrean, toki gehienetan gertatzen den bezala, eolikoaren ondoan, haziendak adibidez, aldatzen hor eta bazkatzen hor, bai? Horren bezala, ez du zertan izan eskluyentea. Eta, lurraren okupazioetik hortik errango nuke, bai? Gero, jartzen zenean zifrekin mai gainean ez dela arazo bat, bai? Espazio gutxi xamar okupatzen dutelako. Eta nekazariendako, orain batean ematen du batzutan berriztagarriak dela nekazaritzaren arazoa. Barkatu, nekazariek bat zituzten arazoak aspalditik, kartzen zituztenak arrastaka, belaunaldi aldaketa eta arazo ekonomikoa handitz, eta horietako bat da gainera nekazaritzaren eredu industrial merkantil bat, bai, eta lehen etxi duena makro zerritegi eta behitegi handiak, bai, arazoa hoi da, ez inondik ere berriztagarriak, eta aldrebez, energia berriztagarriak, eta hoi frogatua dago ere bai, izaten aldire nekazariendako laguntza bat. Ez soluzioa, baina laguntza bat, ez? Haiek batzen baituzte beren lurretan, adibidez fotovoltaiko batzuk, segitzen aldute, beren jarduerarekin, baina badute ekarpen bat ere bai, horrengatik, ez da? Hau da, beren bizitzak duintzen aldituzte. Eta baditu du gainera nekazariendako ere bertze onura handitz, bai? Alde batetik erregai fosilak baztertzen baditugu, orduan agrokimikoak egitea komplikatuago da,
gasa erabiltzen dutelako, beraz, bultzatzen dugu eredu agroekologiko bat egotea, ezta? Eta bertzetik, badire teknologia elektrikoak, traktore elektrikoak eta bar, gaur egun existitzen direnak, baita ere izaten aldirenak haiendako aukera bat, eta elektrizitatea gainera merkeago, ez? Nekazaria handitzek, edo abeltzain handitzek, duten arazoetako bat, da nola ez, energiaren prezioen igoera izugarria, ezta? Orduan, hau ere izaten alda haiendako aukera bat, bai. Bederatzigarrena, eta nire gustokoena. Uhin elektromagnetikoak sortzen dituztela eta osasunarentzako txarra dela. Hau bai dela mito bat, ez? Hau bai da mito izugarri bat. Da elektromagnetismoaren, konspirazioaren adar bat, bai? Elektromagnetismoaren konspirazioak erraten du, elektromagnetismoa dela arron txarra osasunaren dako. Hoi aztertua dago, munduko osasun erakundeak badu egina ikaragarrizko meta-analisiak aztertzeko, hala den, bai? Eta gaur egun ez dago frogarik erraten duena elektromagnetismoak sortzen dituenik minbiziak eta alakoak, bai? Edozein kasutan, badago hori kontrolatzen duen araudi bat, adibidez, Europar Batasunan, eta batzen ditu muga batzuk, ez? Buru zein ez, baina uste dute unitatekoa dela elektromagnetismoren kasua, bai? Osasunaren dako kaltegarri ez izateko, eta hori gainera ere da arron muga restriktibo bat, konservadorea. Segurazki ere, haizegailu bat batzen duzuna buruaren ondoan, eta zientziak ere errana, haize elektromagnetismo gehiago sortzen du haizerrota batek baino, ezta? Horra ondoan batzen duzunean buruaren dago, igual sortuko ditu 20-30, ezakit, eta haizerrota batek sortzen ditu 0,5 edo olako zerbait, bai? Orduen, hoi bai dela mito bat, hoi bai dela gezur bat, energia berriztagarriak ez dire inondik ere kaltegarriak osasunaren dako ikuspegi horretatik. Kaltegarriak direnak osasunaren dako dire erregai fosilak, eta hori bai ditugula guziz normalizatuak, ez? Aireren kutsadura akustikoa, uren kutsadura, eta abar luze bat, bai? Europar Batasunan, badiren, 5 biriketako minbizien bortzetik bat da aire kutsaduraren gatik, bai? Hemen arazoa horiek dira, eta hori ditugu guziz normalizatuak. Azkenekoa, Gorka, paisaia suntsitzen dutela. Hau da nik uste dut eztabaidagai interesgarriena. Nire iritzi pertsonalean gainera, Euskal Herrian, eta zuge ditzetan gertatzen ari den energia berriztagarriekiko oposizioaren mobil nagusia da. Mobil nagusia, bai? Hau da, motor emozionala, ez da? Gero hoi janzten dugu argudio handitzekin, eta bapatean jendeari inporta zaio handitz alimotxea. Noiz, jendeari ez zitzaion inporta izan, gaztiak orain arte. Erran nahi dudan horrekin, ez hori ez denik argudio importantea. Saiatu gara hemen esplikatzen, denak kontuan hartu behar direla. Baina hemen erran nahi dudana da, jendeari berez, nere iritziz, molestatzen diona da, ikusten direla. Hori da, ez? Zertaz diot hau? EAen egin zituzten 50 gasolindegi 2020tik 25-ra. Zer egon protestarik. Eta aldiz, berriztagarrien kontra bada kristoin oposizioa. Nola da posible? Erran dugunik erregai fosilak direla osasunen ikuspegitik, geopolitiken ikuspegitik, presioen ikuspegitik, haize, aldiz okerrago. Nola da posible? Batzuk ikusten direlako, eta bertzeen inpaktua daudelako bertze tokietan, ez da? Edozein kasutan nik ez dut uste bautenik paisaia inpaktu larri bat, bai? Inorrez da hil, paisaia inpaktu horiengatik, badire Leitzan, badire eolikoak, Nafarroaren herriberan badire eolikoak, Oizen badire Durangondoan eolikoak, Bilboko portuan, bai? Eta ez da egon inolako arazorik, bai? Nik uste dut egoten aldela saturazio egoera bat momentu batean, herriberan toki batzuetan adibidez badago, segurazki ere eolikoen partetik saturazio punto bat, ez? Eta hor repotentziazioarekin eta nik uste dut behar direla eoliko gutxiago, eta horiek handiagoak izatea. Baina gero, erran bezala, ez duena balio da hor fokua patzea eta gainerakoan, ez? Hemen inbazio bat baldin badugu da autoen inbazioa. Zu atratzera etxeko portaletik, begiratzen duzu alde batera abertzera, eta dena dago autoz josia. Erraten da hartzen dutela gure kaleen autoen azpiegitura, gure kaleen 60% inguru. Hoi bai da espazio okupazio handi bat eta inpakto bisual ikaragarri bat, baina hori badugu guztiz normalizatua bai.
Euskal Herria dago badire antena pile bat, badire kableak, badire eraikinak, baduzu Guggenheim, badire gauza pile bat, ez? Eta ezin duguna da, azpiegitura onuragarri batzuetan, zer haue dire osasun azpiegiturak, azken finean, energia berriztagarriak, ospitalak bezala, ez? Ezin da, hoiei pasatu kotoia eta gainerakoari ez? Orden nik uste dut, eta gero gainera, paisaiarena pixket erlatiboa dela, ez? Itxusiak dira, jendea gustatzen zaizkionek, erraute dire punto erlatiboa da, ez? Paisaia ere konstrukzio sozial bat delako, handi batean, bai? Gure paisaiak ez dire naturalak, gure paisaiak dire konstrukto sozial bat. Bastan hartzen dagoela zera paisaia nebezu natural mitiko baten adibidetzat, eta estango lurraren 99% transformatua da, eta eraldatua, ez da? Orden, paisaia ganda beti gure jarduerekin batera eraldatzen. Nekazaritza ere ez da naturala, eta nekazaritzak bai eraldatu duela gure paisaia guztia, ez? Zerrerranik ez, EAN eta EAN barkatu. Orduan, erramezala, paisaiak badu zati konstruktibo bat, eta nik uste dut, antenak naturalizatu ditugun bezala, kableak, eta hemen ez da deus pastu, energia berriztagarriekin berdin. Are gehiago errangonatzen, nik uste dut, izaten aldira da, arrotasunez aldarrikatu barreko zerbait, ez? Zena, azkenean, batzaitugunean berriztagarriak gure inguruan, guai gara arduratzen gure energia aztarnaz. Eta gara erraten, guk sortuko dugu hemen gure energia. Eta ez gainerakoen bizkar, bai? Nik uste dut orden, arrotasunez ikusteko azpiegiturak izaten aldirela. Eta gainera, haiengan parte hartzen badugu, horrein jabetzaren zati bat baldin badugu, oraindik ere gureago sentitzen alditugula, ezta? Eta integratzen alditugula paisaian erabat. Orden, nik uste dut hor badela buelta bat mateko kontu bat, bai? Edozein kasutan nik ez dut ikusten zentzorretan arazo larriegi bat denik. Eta azkeneko gauza errango nukena da, edozein kasutan balantzan batu behar direla, balantzan batu behar duzu. Hemen ez da hil inor eolikoak ikusteagatik. Aire kutsatu arnasteagatik, hiltzen diren 1.200 pertsona Euskal Herrian urtero. Aldaketa klimatikoak dana eragin zuen. Hiltzen diren milioika pertsona, eta hilko dire, bai? Orden, egoera horretan, zenbat pisu du paisaiarenak, ez? Hori galdetu beharko dugu gure buruari, balantzan jarri beharko ditugu, ez da? Eta metafora batekin etxiko dut. Etxea baldin badago sutan, piztu behar dire estintoriak. Estintore horiek pizterakoan, akaso salako pareta pixka zikinduko duzu. Baina itzaltzen baduzu sua, segur naiz mundu guztiak argi izanen zuela bere erabakia, ez? Ez dena posible da erratea aizu, ez? Eske, sofa zikinduko didazu extintorearekin, eta orden utzi suak erredezala, ez? Hemen paisaia inpaktu bat zerbaitek izango badu, izango da klima aldaketak. Horrek bai, arrasatuko duela gure paisaia goititik bera, bai? Ez eoliko pare batek. Mi esker Gorka, hurrengo elkarrizketetarako badakigu zer esan eta zer ez esan, beraz mi esker eta hurrengo arte. Hoi da pixket gure ikuspegitik, erramezala, korapiloak dire, eztabaida zailak, eta zein kasutan, hau da ekarpen bat gure ikuspegitik. Mi esker. Zuri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.